Kolore berri bat ikasi nahi alduzue? Kolore, kolore eta gustu guztiak, denontzat ez dira berdinak. Urdina, bai! Gaur urdin kolorea ikasiko dugu. Zer da urdin kolorekoa? Zerua urdina da. Eta itsasoa. Eta porrotzen ilea. Errealaren koloreetako bat ere urdina da. Balea ere urdina da, eta handia. Eta delfina, saltari fina. Baita harri bitxi ere, zafiroa, zuek bezain bitxia dena.